Horregatik gaur soka horretu. Horregatik gaur soka. Horregatik gaur. Kaixo kuadrilla! Kaixo, kaixo. Bizkor agertu garen bezala, agian bizkor desagertuko gara, Zer, magia egingo dugu gaurrala? Guk ez, baina agian nahiak gure reportariak. Minutu bat gomendio bat. Challenge-a. Himatxka laskerra. Eta gonbidatua. Ainhoa Azpitarte! Irabazi artaren laugarren denboraldia bukatu da, baina desagertuta deitzen den telesei berrian hasi da. Zuri desagertu zaizu zerbait azken aldian, ane? Aritz, urtean gutxienez lau aterkin, baina esan barra dut, bapatean, horrela, jaberik ez dituzten aterkin batzuk agertzen direla nire etxean. Horrela, derrepetean. Horreli bakizu, nola deitzen zaion? Nola? Lapurtzea. Ez epaitu, Ni ez nabil epaitzen, baina desagertuta telesaian lagun bat desagertzen da. Bai. Zuk zer egingo zenuke lagun bat desagertzen bazaizu? Beste batzuk egiteko aprobetxatu. Ane! Dari, txantza zen, zuk horroto dituzuelako telesaiak ez da. Nik zegatik. Hori esan zenuen azken aldian. Bueno, bai, baina iritzi zala dut. Azkar aldatu duzu iritziz. Bueno, noski horretarako eta iritziak aldatzeko. Teorian erraza dirudien arren, gero praktikan batzutan ez da erraza. Nik lehen presioa sentitzen nuen, ze uste nuen iritzia zirela bakarrak eta bizi santu osorako berdinak, baina ez, ikasi du denborarekin aldatu aldirela eta ondo dagoela iritzi zela. Egia da. Nik gorroto dut, esaten didatenean, Ane, pues zure abeslari guztokena David Bisbal da. Eta, David Bisbal zen nire abeslari guztokena 10 urte nituenean, evoluzionatu dut. Nire oso buru gogorra nintzen, orain pixkatxo bat ere banaiz, baina beste iritziak eta onartzen ditut, ezta? Joe. Justu baiet. Baina gu eraldatzen goazen bezala, ingurukoak ere eraldatzen doaz, eta guk ezin ditugu haiek epaitu. Bakizu zer den gure bizitzaren parte ere bai? Naia, gure erreportaria, eta gaur egon da erleekin. Ikusiko dugu, bai. Maten didate pizka bat, baina... Baina bai, erleak, polita dira. Kaixo, Mikote, gaurkoan Balerdipeko baserrira etorri gara Inaxerekin. Gaurkoan zertara etorri gara? Etorri gara Balerdipeko erleek ezautzea, gure erle beltza ezautzea. Eta ez alda oso arriskutsua erlea? Ez, oso animali lasaia da. Bueno, nik ondo ondizibiliko naiz. Zer da Balerdipeko erleen proiektua? Erle zaintza proiektu bat, makineketan sortu denuna guen dela 3 urte. Gretuki erle beltzekin. Erle beltza da bertako arraza bat, pixanaka kaltzen jundan arraza bat. Posible da pelikuletan ikusten dugun bezala erleak gure atzetik etortzea? Posible da. Zugia pixka eta agresibo, beste gautxo, agresibo diana, bai eukitze tendentzia, gukin batea, gehiago etortzeko. Hemen dituzuenak agresiboak dira. Hemen dazkenak oso lasaia. Guztiaz aparte beste gauzaren bat egiten duzue? Esperientzia bat, bisita guiatu bat, non erleak ikustea etortzen geha, esplikatzen dio erle mundua, ikuste ite dutena traje jantzita, ameketako txiki bat ite dugu, ez di dastaketa batekin, beste esperientzia politu bat. Zer da eskuan dara mazun tramankulo hori? Auspoa, uste bezala kea sortze deu, eta lortze deu erlea lasaitzea, guk lana lasai egiteko. Hemen dazkau 10 kuadroko kutxak eta hemen dazkau pare bat txikigok. Olako kutxa baten zenbat erle hon daitezke? Olako kutxa txiki baten, ondo beteta honen, igual 20.000 erlea. 20.000? Eta olako erlauntza handi baten, 40 da 60.000 erle harten. Tras. Erlauntza bat irikitzako beti, sarreran kea botatze jau, jakiteko barruago gazela, lehenengo tapa jau, guetik kea botatze du berriz. Behaiek hemen eztia egiten du, ze behaintzako beti reserva dazkate, biltzen du behar duena baino gehiago. Baina hemen bertan dagoen eztia behaintzako guztea. Beti iteiteko manipulazioak eta aldan mantxonak eta txukunenak pixka da, erlearek gehiagiz azteratzeko. Tras. Utsa ikusteiteunak daude arrautzakin. Eta gero eukiko denun, daudena instalita daun guzti hau da, jaioko dan erlea. Eta janaria bazpare beti ingurun jartzen du. Guk egiten dugu, lo minimo erlea ondo egoteko, erlea osasontxo eukitzea, gutzako beti ona. Bueno, nahiko beldurtuta etorri naiz, baina ikusien nahiko lasaiak direla, ez? Ikusi zu gure laguna diela, ez diela. Bai. Zuek, badakizue, ni datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta musu pila. Aio! Ane, badakizu zer gertatuko litzateken erleak desagertuko balira? Ez dakit. Mundua 4 urtetan, pikutara joango litzateke. Bai, eta hori zergatik? Erleen ugalketa prozesua gaitik. Polinizazioa ezinbestekoa da, bai landaretzako eta bai nekazaritzaren funtzionamenturako. Zaguzarrak ere ezinbestekoak dira, gure biziraupenerako. Bai, zer izango daz? Intsektoak jaten dituzte eta intsekto askok gaixotasunak zabaltzen dituzte. Hori horrela. Orduan, haiei esker, hau ekiditzen dugu eta kontrolatuta daukagu hor plaga. Bueno, dena dela nik nahiago ditut vampiroak, Bai, hori badakiz, ikusi zaitu kamiseta gabe ondartzan. Oso saladia zera zu, Bakizu, mundua amaituko balitz, itxas alga jan beharko gaintuzkela. Ni jaten ditu jada. Edo hori esaten dute, zuzen alga jaten ditu.
Nori algak. Hori sushia da, hori ez da iguala. Bueno, zergaitik ez. Nik ez dakit, baina bakizu no dakien, Andoni ibili munduanek seguru algei buruz gu baino askoz ere gehiago badakiela. Entzungo dugu bere gomendioa. Entzungo dugu. Guazen. Kaixo ekipo, hemen naiz bueltan, eta esan duzuen bezala, ikerketa desberdinak esaten dabe, etorkizunean gizakixok bizirauteko ezinbestian janari berrixak aurkitzu beharko ditugula. Bestiak beste, intsektuak edo algak gure dietako elementu garrantzitsuak bihurtuko dira. Nik beste herrialde batzutan intsektuak jan izan ditut. Hala nola, Mexikoko txapulinak, baina lasai. Gaurkoan algen inguruan hitz egitera nator, eta hauek jateko aukera desberdinak erakutziko dut. Algak oso elikagai nutritiboak dira, vitamina zein mineraletan aberatsak. Nik nagusiki bi alga ezagutu eta jaten ditu. Wakame alga oso aberatsa da proteina, vitamina eta ioduan, eta nagusiki ensalada bezala jaten da. Gaur egun oso modan daren poke edo boulak prestau alditu. Arroza edo kinoa base bezala erabilitza gustoko daukozun osagaiekin osatzen dozu platera. Nere kasuan mangua, aguakatia, tomatia, izokina eta algak erabili ditu. Eta soja eta limoiakin eindako saltza batekin osatuko dugu. Supergoxua eta osasuntxua geratzen da platera. Bestalde, nori algak dauzkogu. Honek, bestiak beste digestioa hobeto ditzen laguntzen dozkue. Ezagunak ingo jatzue, izan be, honek susixa prestatzeko erabiltzen dira. Hala eta be, arroza edo sopa bezalako platerak prestatzeko be erabiltzen dira. Susixa prestatzen jarri gabe, alga zati bat hartuko dugu, gustoko daukogun osagaiekin bete eta tako bat izango bazan bezala, jango dugu. Bueno, bikoten, espero dut, tartetxo honetan superelikagai honen inguruan pixkatxo bat keixau ikasi izana. Hurrengor arte! Aritz, Ni naiz. mundua desagertuko balitz eta irla desertu batera joan beharko bagina, zer ere emango zenuke? Zua egiteko zerbait, linterna bat, eta nire ama. Zure ama. Bai. Ba, nik ere emango nuke soka bat. Soka bat zertarako. Bai, begira, etzaiak zuaitzera lotzeko, eskalatzeko, edo bi palmeren artean hor amakatxo bat egiteko. Horregatik gaur, soka gogor lotu eta benetako korapioak egiten ikasiko dugu. Txaran! Zortzikoa egiten hasiko gara. Zortzikoa eta harina. Marrazkian Baina hemen bezala. dugu, marrazkian dugu. Bai, baina ez da inzaia, ez da? Naiz. Bat, ez txartuari naizia da? Osa, egin behar da, lehenengo betiko hartu Da, krunch. bat, Atzetik. Zuk eta atzetik. Gero amendik. Orain eta goitik. Gero amendik, eta gero eta barrura. Listo. Listo? Xa. Nire ez da zortzikoa. Zurea ez dakit zortzi bat den, Urrengoa. Urrengoa zer da? Txirmeleta korapioa. Eta hori? Haue, bai, zenagatik aukeratu dut. Ai, begira. Ui, ze zaila, ez? Trasan, hemen komplikatu zara. A ber, vuelta. Hau zergatik aukeratu. Vuelta. A ber, hemendik. Vuelta, orain goitik berarte, eta Listo. nolik pasatu behar dira. Aritzerik ez da, ematen A du ber, palmera bat, ez? a ber. Hau ez da niri gauza. Baina, nik uste dut, irla desertu batean nik zu baino gehiago aguantatuko nukela. Hori ikusteko dagoan, baina badaki zer dagoen ikusteko ere bai? Ze. Nire challenge. Ah, bai. Hor, biziran duzu challengean. Gutxi gaitik. Bai. Ikusi. Kaixo kuadrilla, zuek irla desertu batean bizirango zenuketen? Prest biziraupen testa egiteko nirekin? Bai. Arrautza frigitua egiterako orduan, A. Sartainetik metro batzutara jartzen naiz, B. Olioak ez dit beldurrik ematen. C. Ez ditut arrautza frigituak egiten. Lehenengoa. Lehenengoa, sartainetik urrun. Horrela metro batera. Inoiz errezarete? Bai. Minandia. Bai. Berriro ez gertatzea, Ze. Inoiz ez egin bat? Ez. Nagoazen urrengora. Tipula mozten dudanean, A. Negarrez hasten naiz. B. Niri enau ezerk negarrarazten. C. Igeri egiteko betorrekoak jantzita mozten dut. Batzutan negar egiten dut bai. Batzutan negar, Ez da tipula mozten. eta inoiz moztu beharko bazenu, Nuke negarrengo. negarra egiten Hori dugu da, normalean. hori da. Mutilek ere negarra egiten dute, Inoiz egin duzu betorrekoekin? Ez. Anepe, zuka egiten duzu, badakidala. Etxeko txirrina jodu norbaitek. A. Atea zabaltzera joaten naiz. B. Ez diot atea inori zabaltzen. C. Hankapuntetan zaratarik egin gabe begitxurotik begiratzen dut eta ez diot atea zabaltzen. B. Inori. Amai o amonai bai. Amari eta karteroari. Bueno, eske pereza matei. Begitxulotik mira. Bai, hori da. Atea zabaldu. Atea Depende zabaldu. zina, baina bai. Auzokide plastaren bat bada. Urrengoa. Etxera iritsi eta armairuan gaieta goxo batzuk zain dauzkazu. Armairua zabaldu eta ez daude. Drama. A. Supermerkatura jaitsi eta gaietak erosi. B. Gaietak jangabe gelditzen naiz oso asarre. C. Amari mezu bat bidaltzen diot gaietak erosteko eskatuz. Zaila, Zea, bai. Amari eskatu. Amari mesajetxu Amari erosi mesedez. Erosi mesedez. Ni normalean beste gauza bat jaten dut, eta jazta. Nire anaia izan bada, igual esaten diot. Ezkan nire gaietak, Ama mesedez gaietak erosi. Ama mesedez gaietak erosi. Ama mesedez gaietak erosi. Mesedez. Bizirango zenuke? Bai, ikusi baietz.
Ane, telesail bat amaitu eta beste bat hasi berri du gure gaurko gonbidatuak. Gauza batzuen amaierak, beste batzuen hasierak ekartzen ditu. Itxaban, orduan, irabazi arte ja... Gaur Goazen primiziak, azkar, hau jakin barra dugu, Korrika, Ane. Bai. Ja! Gaurko saioan, gurekin hainbat alditan egon den arren, gaur platoan dugu, Ainhoa Azpitarte, ongi etorri. Eskerrik asko, ondo. Ego genituen, zuia hemen egoteko. Bai, nahiarekin, eta gurekin zer. Ja, eta gainera zita bastante... Zita-zitala, gogoratzen garela. Ainhoa Azpitarte abeslaria, aktorea eta futbol jokalaria ere bada. Orain arte, irabazi arten ikusi zaitugu olatzen paperean, irabazi arteko podcastean ere bai ikusi zaitugu nahiarekin, eta orain labetik atera berri, bero dagoen, desagertuta telesailean. Zorionak, eta zemu sentitzen zara. Niko ni osto sinisten, orduen da, bueno, enjot eta jazta, berurtetan da nien edo dana dalakue, bai. Irabazi arteren laugarren denboraldiaren azken atala, zer? Zer? Zer, da un mundu guztixe, oza, gainera guri jausteaku dana. Hombre, zelan ikiozue hau nori bestela? bolan, hau ezin likio lan itxi, superrasarra da Euskal Herrixe. Esan nahi dut, egongo da gehiago. Bai. Hori alde batetik. Eta nor izan den, zuek badakizue ja da. Ez dakigu, ez. Guk ez dakigu eta grabetan be ez dugu jakin. Izango zan superbarregarrixe, gure panorama ikusitxe, oza, nora eta olatzen panorama ikusitxe, depende gorka izose emotiek. Eta piztinara jauzi dela, en plan... Baina ez da gure nire gorka hil, orduen. Itziarra tientza esaten badugu? Itziarra tientza... Bueno, igual, anekdota bere xixidekat, porque nik beti eskatzen eban, mesedes, nire aman papera itziarra tientzak eitie. Mesuek dekuaz aurretik WhatsAppetik, ojalá itziarra tientza ixetie, konversazioen jendiaz, obsesión igual. Ez dakit. Deitu nahi duzu bezala. Igual itziar, denuncia, de repente. Ez, baina... Sorpresa bat daukagu zuretzat, gustatzen dezkizu sorpresak? Tatxan, sorpresa! Kaixo maitia, bueno, zer esango dut, ez dakizu naia. Niretzat plazerik aragarria izan da zeu ezagutzea, zugaz lan eitea, benetan izan zara niretzako desagertuta proiektuan nire deskubrimentua, eta, bueno, ikaragarri gozatu dutela zure ondoan, pertsona zoragarri zarela, eta ez hemendik bidaltzen zutela musu ikaragarri bat, eta beti izango zarela nire arabatxo postizua. Ondo portau, eta buelta kamari. Se politxe, hori zen duen espera, Ez, para nada. Ai, ama. Mesutxe bat bidali nahi diozu berari. Bai, eske badaki dana, baina, bueno, zanetako izendala referente, beti, ze sentidot babes bat moduen, eta nera ingerutxu izen da, así que eskerrik asko danan gaitik, eta neuk bezateot, behin da berriz zeu asko inziditzearen emongene bala dana. Así que eskerrik asko mesuen gaitik, eta hemen hauela danerako. Ja negar nire. Batzutan zego zapoitek egite ditugun hemen. Eta orain kalera goaz? Ze kaleko jendea galdera bat dauka zuretzat. Aiba. Guztiko dugu. Badagoa bestirik bakarrik zure intimitatean abesten duzuna? Igual jende oso gitxik daki, neri Pablo Alboran eta honek, eta... Guztain daizu, Bueno, guzti dut batez bat, izi fuera ella dana, Alejandro Sanzena. Guilty pleasure, beste. Bai, literalmente, bai. Osa, jendiek igual, nire Spotify dana da, Esiola Salvador, Ola Intziarte, Superroskalduna, ez da izer, eta de repente Alejandro Sanz eta Pablo Alboran. Eta de repente Alejandro Sanz. Eta gaur kalean iritzek eskatzen ibili gara, ea mundutik zer desagerraraziko zenuketen. Nik brokolia kenduko nuke, zapore txarra duelako. Nik azterketak kenduko nituzke, gorroto ditu dalako. Goizteko alarma kenduko nuke. Nik armi armak nazka mate diatelako. Gauetan, moskito bat agertzen danien zure logelan. Moskitoak. Ja, eta eulisek, bai, oza, eulia sartzen danien igual ez dut zupiketan, baina... Tia. Ados nago, Etxilo eiken. Ados nago, moskitoak eta euliak. Bueno, Ane. Bai, gaur ez daukagu kimetzen men, baina mesutxo bat utzi digu, ze hori jolasaren txanda da, eta normalan kimetzekin egiten dugu. Kaixo nire kalasker maiteak, eta kaixo Ainhoa, zer modu zaudete. Bueno, izo, jan laister izango naiz berriz ere bueltan platoan zuekin egoteko, baina bitartean aste honetarako prestatu dudan jolasean, ondo zaindu puxikak eta azkarrak izan. Eta batez ere, oso ondo pasa. Musu erralde bat eta laister arte. Ba, guazen. Hane dago beti super. Bai.
Bueno, Ainhoa, gaurko jolasean oso bizkorrak izan beharko gara. Ikusten duzun bezala, plastiko baten barruan gaude 3 sartuta. Eta egin beharko duguna da, bakoitzak globo kolore bat aukeratu. Aukeratu kolore bat. Zure kolorea hartu, sartu hemen barruan, eta besteena atera. Anda, vale? kanpora. 3, 2, 1, demora! Bakarra eta la rosa, norena da la rosa, nirea parkatu. Bueno, ya, arraian ala ingo horrela 3, 2, 1 bat guretzat. Venga, ba, hor, 1, 2, eta 3, ja! Vamos a ditera! Abortik izio. Zainoa? Nola goaz? Oso ondo, ni oso ondo. Como que ondo? Ni super ondo. Nik uste dut nik irabazi dudala, Joder. Nik be bai, igual. Bat? Zer irabazi bai. 2, 3 hau txikitxoa zen. 4. Nik bat, 2, eta hori begonda, 3. Oso ondo jolastua, Oso ondo jolastua. Bueno, ba, beste behin iritsi gara saioaren amaierara. Eskerrik asko benetan, mila esker Ainhoa, etortzagaitik, nola gontzara? Oso gustora, benetan, bai, supereroso. Rebantxa egingo dugu, Rebantxa egingo. Deitxu berriro, bai. Jarraitu Ainhoa zaretan, baita gu, Anepe, Aritz, Kalazka, Makuzi, eta hurrengora arte. Eta atorren astean hemen, Kalaskan. Aio! Agur, agur!